Kaixo, bideo honetan industria geografia azalduko dizut. Industria geografia bigarren sektorea aztertzean datza. Argazki honetan Euskal Herriko fabrikarik zaharrena Bilbon, Boluetako Santa Ana. Hiru lurralde hauetako industria ikusiko dugu: Europar Batasuna, Espainia, Euskal Herria. Europar Batasunarekin hasteko baliabideen mendekotasunaz hitz egin behar dugu. Baliabideak, recursos, mendekotasuna, dependentzia. Europar Batasunak ez dauka energia nahikorik. Beraz, inportazioen herena energiaren %60 suposatzen du. Lo que significa esto es que el 60% de toda la energía europea significa un tercio de las importaciones, de todas las importaciones o de todo lo que compra la Unión Europea desde fuera. Malta eta Luxemburgon zifra %90era igotzen da. Beraz, Malta eta Luxemburgoko baliabideen mendekotasuna oso, oso, oso altua da. Nondik dator energia? Errusia, Aljeria, Norvegiatik eta ipar itsasoan erreserba handienak daude. Erreserbak itsaso azpian. Esto es una estación petrolífera en el Mar del Norte, entre el Reino Unido y Noruega, desde donde sale petróleo. Pero ni el Reino Unido ni Noruega están en la Unión Europea. 2020an, ordea, energia berriztagarriek energia berriztaezinak gainditzen dituzte. Beraz, berriztagarriak, energías renovables, goruntz doaz. Energia berriztaezinak, las no renovables, beruntz doaz. Eta momentu honetan, honek gailentzen du berriztaezina. Es decir, las renovables han superado a las no renovables. Europa industria potentzia oso handia da mundu mailan. Txina eta Estatu Batuen ondoren. Amerikako Estatu Batuak. Beraz, Txina eta Estatu Batuak daude lehenengo eta bigarren postuetan, eta Europar Batasuna hirugarren postuan. Manufaktura oso garrantzitsua da. Esportatzaile handienak Espainia, Frantzia, Alemania, Italia, Herbeherak eta Belgika. Herbeherak, Herbeherak, Países Bajos. Hau da, Holanda. Holanda eta beste herrialdeak daude ere. Los Países Bajos son varios países, pero el más grande de todos es Holanda. Baina indarra galduz joan da manufaktura, beraz, indarra galduz doa. Oso garrantzitsuak dira botikagintza, farmazeutika, ibilgailuak, aeronautika, makineria. Eta oso garrantzitsuak eta tradizionalak ehungintza, textil, oinetakoak, eta deslokalizazioa gertatzen ari da ekialderako. Hau Europa bada, un mapa rápido de Europa, eta Europar Batasuna, hau da, ezta? Esta es la Unión Europea. Beraz, deslokalizazioa ekialderuntz ematen ari da. Muchas empresas se están deslocalizando porque en el este es más barato producir. Eta azkenik protekzionismoaren beldurra dago. Protekzionismoa da neurri bat herrialdea kanpoko lehiatik babesteko. Honen adibide handiena Donald Trump. El proteccionismo es una medida. Vale, esto lo voy a explicar en castellano. El proteccionismo es una medida que existe desde hace muchos años, ya en el siglo XIX, existía, y se trata de proteger de alguna manera las empresas de tu país. Entonces, si esto es Europa y aquí está América, Caribe, Sudamérica, aquí está Cuba, ¿verdad? Bueno, aquí estaría Estados Unidos, que voy a pintarlo de azul, y Europa lo voy a pintar, o la Unión Europea, de amarillo. Dentro de la Unión Europea no hay aduanas económicas. Sí hay políticas, Francia es Francia, España es España y tal, pero por una cuestión política, no económica. Económicamente estas fronteras no funcionan. Todo funciona libremente, se puede vender y comprar libremente. Pero entre la Unión Europea y Estados Unidos siempre ha existido compraventa de muchos productos, al igual que con otros países. A Estados Unidos también han llegado productos de otros países como China. Entonces Donald Trump lo que ha querido es proteger a las empresas de su país. Vamos a dibujar aquí China con una T y Estados Unidos, Amerikako Estatu Batuak. Entonces también existía ese comercio entre Estados Unidos y China, pero realmente lo que pasaba era que China exportaba, exportaba, exportaba. Muchos productos entraban en Estados Unidos muy baratos, como ya los conocéis, Temu o Shein. Esto lo que hacía era que muchas empresas estadounidenses, pues, dejaran de comprar, dejaran de vender en Estados Unidos. Una persona de Estados Unidos prefería comprar lo barato. Donald Trump lo que ha hecho ha sido bloquear estos comercios para que las empresas propias de Estados Unidos puedan producir y vender dentro del mismo país. A esa medida, a esa protección de las aduanas, se le llama proteccionismo. Lo que hace básicamente es poner unos aranceles muy altos, es decir, unos impuestos cada vez que un producto entra dentro del país. Entonces, al ser esos impuestos tan altos, pues estos productos ya no se venden tan baratos dentro del país. A eso se le llama proteccionismo. Entonces, Europa tiene miedo que pase lo mismo. Entonces, ¿a quién va a vender Europa? Bueno, behin hori esanda, politikak azaldu behar ditugu. Europar Batasunak bi politika mota dauzka. Energiarekin lotuta eta industriarekin lotuta. Energia eta industria. Energiarekin lotuta deskarbonizazio prozesua. Hau da, ke kutsakor horiek pixkanaka, pixkanaka, kendu behar dira. Gainera, energiaren mendekotasuna murriztu behar da. Esa dependencia hay que ir poco a poco, acortándola. Nola? Berriztagarriak gero eta gehiago, produzituz edo ekoiztuz, eta berotegi efektuko gasak murriztuz. Los gases de efecto invernadero hay que bajarlos. Energia eraginkortasuna, la efectividad, heren bat hobetu nahi da. Se quiere mejorar en un tercio. Eta industriarekin lotutako neurriak, ekologikoagoa bihurtzea, digitalagoa bihurtzea, lehiakorragoa, más competitibo bihurtzea, eta bukatzeko E T-ak sustatzea. ET, enpresa txiki eta ertaina. Gazteleraz, Pequeña y mediana empresa. Grafiko bat badaukagu, kopurua, la cantidad de empresas, gehienak eteak dira. La mayoría de las empresas son pymes. Si hay un millón de empresas, 999.000 y pico serán pymes, pequeñas y medianas. Y muy pocos serán empresas grandes, de las cuales algunas serán multinacionales. Baina, diru kopurua edo etekinak kontutan hartzen baditugu, multinazionalek lortzen dute diru gehiena. Al final, la capacidad de maniobra mayor tienen las multinacionales, las empresas más grandes, y las pymes no tienen tanto poder. Bueno, hori Europar Batasunean. Espainiari dagokionez, meatzaritza eta energian antzekoa. Barne produktu gordinean, 1% bakarrik. Beraz, ez dauka balio ekonomiko handirik. Muy poco valor económico. Baina Europar Batasun barruan, pisua dauka, tiene peso dentro de la Unión Europea. Ze produktu? Mineral metalikoak, industriarako mineralak, harrobiak, kanteras. Eta, horiek Almerian, momentutxo bat. Hemen ikusten da grafiko honetan, erkidego, meatzaritza gehien daukaten erkidegoak hauek direla, barkatu, industria ekoizpen handiena dutenak, los más industriales en España. Katalunia, Valentziako erkidegoa, Madrilgoa, Andaluzia, Euskadi. Eta Gaztela eta Leonen arbela ekoizten da. Gero berriztaezinen menpekotasun handia dago. Creo que está mal hecho el link porque quería mostrar otra diapositiva que no sé dónde se ha metido. Hau erakutsi nahi nizuen. Meatzaritza ekoizpena. Grafiko honetan ikusten da Andaluzia dela meatzaritza gehien daukan erkidegoa. Erkidego es comunidad autónoma. La que más minería tiene es Andalucía. Meatzaritzan energia produktuak dira. Harrobi produktuak de canteras, mineral metalikoak, industria mineralak. Vale. Eta energiaren kontsumoari dagokionez, energia gehiena petroleotik dator. Baina egia da, 20 urtetan gutxiago ekoizten dela. Baina gas naturala hazi egin da. Biak kontutan hartu ezkero, si tenemos en cuenta el petróleo y el gas natural los dos a la vez, biak kontutan hartu ezkero, gehitu egin da. Beraz, hauen produkzioa hazi egin da. Hori ez da ona, datu txarra da. Bueno. Eta berriztagarrien kontsumoa 15%koa da. Oso zifra baxua berriztagarriak izateko. Zifra baxua. Triste dago. Eraikuntzari dagokionez, la construcción, 2007an, langileen edo landunen 13ak egiten zuen eraikuntzan, eta irabazien edo barne produktu gordinaren 11% suposatzen zuen. Higiezinen burbuilak ordea eztanda egin zuen, Hikiezinak inmuebles. La burbuja inmobiliaria explotó. Pum! Eta zifra hauek jaitsi egin ziren. 13tik 6,4ra, 11tik 5,8ra. Beraz, 2007tik 2019ra askoz gutxiago lan egiten dute eta askoz gutxiago irabazten da. Pandemian ere berriro astintzen da. Beraz, egoera txar batetik egoera okerrago batera pasatzen gara. Eta gaur egungo egoera ziurgabetasuna. Situación de inseguridad hoy en día. O sea que la construcción iba muy bien, pero había una burbuja inmobiliaria, las cosas fueron a peor, la pandemia todavía lo empeoró más y hoy en día la vivienda es un tema de incertidumbre y malestar social. Espainiako industriari dagokionez, munduko krisiak eta tertziarizazioak astindu egin du. Tertziarizazioa da bigarren sektoretik hirugarren sektorera pasatzea. La terciarización es un proceso que afecta al segundo sector, es decir, que muchas de las actividades del sector secundario, del sector industrial, se están transformando hacia el sector servicios. Landunen ehuneko hamalauak egiten du industrian, de la industria un 14% de trabajadores, eta diruaren ehuneko hamabosta. Ze sektorek egiten dute Espainian? Edo ze sektore daude? Elikadura, alimentación, energia banatzeko materialak, materiales para repartir energía, ibilgailuak, transportes, petrokimika, kimika, metalak. Ze erkidego dira industrialenak? Ikusi ditugu ja, ezta? Madril, Katalunia, Valentzia, Euskal Autonomia Erkidegoa eta Andaluzia. Horiek dira industrialenak. Los más industriales. Industrialenak. Politikei dagokionez, krisien aurrean berrindustrializatzeko beharra dago. Hay que reindustrializar frente a las crisis. Un sector, una fábrica reindustrializada siempre será más fuerte frente a una crisis. Horretarako zer egin? Digitalizazioa bultzatu, impulsar la digitalización, I más D más I, investigación y desarrollo e innovación, ikerketa, garapena eta berrikuntza. Baina Espainian eskas goaz. No es suficiente. Eskas. Oso garrantzitsua da ere trantsizio ekologikoa bultzatzea. Hondakinen kudeaketa, gestión de residuos, eta ingurumena, medio ambiente. Bukatzeko Euskal Herria edo Euskal Autonomia Erkidegoa. Oso energia gutxi daukagu. Oso, oso gutxi. Ehuneko laurogeita hamabi inportatu egin behar dugu. Beraz, mendekotasun handia daukagu. Dependentzia. Ehuneko 7 berriztagarriak dira eta bertan dauzkagu energia hidraulikoa, Iberdrolarenak dira, zentral gehienak, hau mini zentral bat da, baina handiak ere badaude. Haize energia Badaian, Elgean, Oiz mendian, hemen argazkian ikusten duzuen bezala. Vale, biomasa energia, materia organikotik energia ateratzean datza, eta hemen Nafarroan, Zangozan dagoen planta bat. Biomasa planta bat Zangozan, Nafarroan. Geotermia zentralik ez dago, baina 700, etxebizitzek badaukate horrelako instalazioa. Honekin ura sakonera doa, sakonean Beroago dago eta berotu ondoren berriro etxera bueltatzen da. Eguzki energia garrantzitsuena Araban dago, Ekian izena du. Eguzki energia. Eta marea energian bideo bat dago, Mutrikuko marea energia instalazioak azalduz. Ikus dezakezue YouTubeen, gazteleraz dago, eta azaltzen du nola atera energia mareatik, olatuetatik. Hauek denak berriztagarriak dira. Todas estas que hemos visto son energías renovables en Euskadi, pero como veis representan muy poco. Lo más importante en Euskadi son las no renovables, que las tenemos que comprar de fuera. Berriztaezinak, beraz, garrantzitsuenak petrolioa, hau da Muskiz, Bilbo alboan. Eta gasa Bilboko portura dator, gas naturala, beraz petrolioa eta gas naturala itsasontziz dator. Ikatza kutsakorrena da eta 2012an azken zentrala itxi zuten Pasaian. Hau da, Pasaiako portua. Eta gaur egun industrian landunen 23% eta barne produktuaren 24% suposatzen du. Beraz, zifra altuak dira. Estas cifras son más altas que en España y que en la Unión Europea. Un cuarto de todos los trabajadores trabaja en industria. Un cuarto de todo el dinero de Euskadi viene de industria. Erreleboarekin arazoak daude ordea. Zaharrak hiltzen direnean, nork egingo du lan industrian? Barne produktuaren portzentai handi bat inbertitzen da ikerketa, garapen eta berrikuntzara. Se invierte en investigación y desarrollo e innovación. Beraz, berrikuntza handiko eskualdea da Euskal Herria. Galdera laugarren industria iraultzan ote gaude? Quizás estamos ante la cuarta revolución industrial. Industria motak oinarrizkoa, ekipamendu ondasunak, kontsumo ondasunak. Hiru hauetan sailkatzen ditugu industriak. Clasificamos en tres tipos, las básicas o fundamentales, siderurgia astuna, ekipamendu ondasunetan makina erreminta, motorra, ekipoak, garraio materialak, eta kontsumo ondasunetan telekomunikazioak, bioteknologia, elektronika, automobilgintza, kimika, plastikoa, altzariak, muebles. Altzaria mueble. Altzairu, acero. Acero. Eta acero da siderurgiaren metala. El metal de la siderurgia es el acero. Y siempre ha sido muy importante en la industria vasca la siderurgia. Por eso esta foto de Baracaldo, Altos Hornos de Bilbao, la cual era la empresa más importante no solo de Euskadi, sino a nivel mundial en la época. Estamos hablando de principios del siglo veinte. Eta honekin amaitzen dugu. Espero dut bigarren sektoreari buruz ikasi izana.